Picasson Gernika hartu eta hemen egiteko modun egokitu, gero topografoari pasatu. Proportzioak gordetzea da maila hontako pintura baten zailtasunik handina. Lanik okerrena topografoarena. Lo que hemos hecho básicamente es, por sistema GPS, hemos insertado lo que es un plano en AutoCAD, lo hemos ido encajando y dibujando. Zehatzi bini behar ditu puntuak, gero besteak ondo pintatzeko, danak ez direlako marra zuzenak. Bestela fango naiz igual, bortxa txikitsuekin, eskinatxo horre ikiten, besteak zuriz da biztun jaiken hori. Ederra, erronka handi bat da, eta erronka handi guzti bezala nahi eta nahi ez elkarrana ematen du jakin. Joan, zer ondo asuntoa? Bueno, bada. Zurutan etorri zara gaur? Gaur zazpiretan. Aiz, baina nola ustez marra gula? Gauzik honena da, hau ezin duela pertsona batek, 2 o 10 egin, hau aurreatatzeko ezin besten herri bat jarri behar da martxan, eta honek esanahia handi bat du gure herrintzako. Erronka handi nahi balin bat jogu, o elkarrekin egiten dugu, o jai izango dugu.